martxoaren 8 iristen denean, nik uste askok egiten dugun hausnarketa badela, ze paper dagokitz niri gaurko egunean. Nola definituko zenuke, nola egin behar du norberak hausnarketa hori zure ustez? Bueno, galdera polita da, eta nik uste dut feminismoak nik uste dut azken aldi honetan eta betidanik galdera hori plazaratzen du, norbanakoak eta gogoeta bat egiteko, ez? Batez ere giza balioetan eta bazenolako jarrera erakusten dugun, ez? Bestearekin. Izan beste hori emakume bat edo gizon bat. Eta horren oinarrian eskubideak daude, dudarik gabe. Eta gogo eta horretan nik uste dut, egokiena izango zen eskubideetara edo oinarri horretara heltzea. Oraindik ere, gaurko eguna etortzen denean asko uste dutelako emakumeek aldarrikatu beharreko kontu bat dela. Halaxe da, eta sarretan oraindik ere gizartean oso errotuta dago feminismoaren diskurtsoa, feminismoaren adierazpenak soilik emakumearentzat zuzenduta daudela, eta feminismoa da nolabait ikuspegi bat gizartea eraldatzeko eta giza balio horietan edo eraikitzeko.